berdela asko atrapaten da, eta orduan berdelak ez da bali duten esan. Deizena alfara juten esan da. Ez da juten, berdela ez da presidenten esan orduan berzela. Oine, itzen da, orduan ez da berdela presidenten esan. Berdela zelan atrapetan da? Berdela, hamu ezebe barik iminitze. Berdela da arreini tontuna. Etza, 6 amo edo 7 amo, da 6 berdel gora. 6 berdel gora. Ba, atzinezkuz, da horrea, zaparekuaz. Da gero horretako, halako bat, dakarrinin gora, despeskateko, datorrenien berez despeskateko, ointako preparatako ze bat, kubertara jauzi deizen. Dako tope bat iminitze, ze berdela atrapaten da asko. Toneladak atrapaten dira. Da, ez talez saltzien bidamoduen, imitzen zoie, 5.000 kilo por persona, por dia. Barkuan dauzen personako 5.000. Bos badauz, 5.000, 5 por 5, 25. Bos badauz, 5.000 kilo bakotzak. Eurek kalkulete esan daue hori, dakoiena topie, orduan etzera datozen segida, ordu bidu irugarru, bueltan etorte esan dizen beteta, toper arte beteta. Berdela edo zilekutan. Berdela bere, hemen edo zilekutan berdela. Horrepokan, edo zilekutan. Gero kupu segida beteta esan dauia, da, eta kupo beteten danean, gero etxo etxitzen, gobernuk etxo etxitzen gizau. Gobernuk etxo etxitzen urteten. Etxo etxitzen gizau. Kupu beteten malauia,